2026 urtean etxe bizitza izango baita Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federazioko helburu nagusia. Bertako presidentea da Xabier Alkoaz, Tafallako alkatea. Egunon? Egunon. Nolako balantzea egingo zenuke 2025 urteaz? Bueno, 2025 urtea hartu urte potentea, izan da federazioaren arloan gai asko bazen genituen mai gainean eta hoiei aurre egin diego eta eta baita 2026ari begira zuk esan duzun bezala lehen erronka garrantzitsuena etxebizitzarena da eta horretan jorratuko dugu urtearen denbora desente. Horre fokua jarri dezakegu besteak beste despopulazioaren bueltako prozesuan, horretan murgilduak izan zarete 2025 urtean eta eman honek ere bere uztan, nolako neurriak proposatu dituzue orain lan egiteko? Bueno, esan duzun bezala 2025an despopulazioaren inguruko parte hartze prozesua eraman genuen aurrera federaziotik, ez? Bertan 162 hautetsi eta 113 toki entitate parte hartu genuen, ez? Eta bertan, gobernuari eta parlamentuari pasa genion txostenean 74 neurri zehatz ateratzen dira, despopulazioari aurre egiteko, ez? Bai gobernuari eta bai parlamentuari pasen urtean eskatu geniena izan zen, hain zuzen ere, neurri horiek bai despopulazioaren aurkako legean eta landa garapenari bai gobernuak eta bai parlamentuak egiten ari diren lege horretan aintzat hartzea 74 neurri hauek eta baita aurrera ateratzen diren beste araudietan ere. Bi instituzioek begionez hartu zituzten neurri hauek eta aurten aurrera ateratzen den lege hau eta bertan toki entitateen ikuspegitik jarritako 74 neurriek isla duten. Eta nolako eskaerak jaso dira neurri horietan? Bueno, azkenean 74 neurri horiek badira, gai askotarikoak dira, ez, baina batez ere garraio eta komunikabidei eragiten diete, etxe bizitzari, ero baita, azkenean landa eremuko arazoak bertan arazoei aurre egiteko bertan agertzen dira neurriak uste dugu despopulazioan aurkako borroka horretan eraginkorrak izango direla. Ezakit, bote prontoan ere etortzen zaite herri txikietan ere izaten den beharretako bat ere izaten dela, kaso bankuak, baina, klaro, hauek entitate pribatu dira, esparru honetako proposamenik edo jaso da? Azken zinean, toki entitateen ikuspegitik egin ditugu ekarpen hauek, eta hori izan dago parte hartze prozesuan ateratzen diren neurriak ezin dugu horregatik galdetzen izan. Bilera horietan edo asanblada haietan ateraziela hainbat proposamen baita enpresa pribatuen inguruan baina hain zuzen ere besan bezala guk toki entitateen federazio bat gara eta bakarrik horretara egin diegu erreferentzia parte hartze prozesuan. Eta orain jakin dugu ere, neurri hauek, eman dituzuen Nafar gobernuan, parlamentuan ere, despopulazio eta landa garapenaren bueltako legean, txertapena izango dute, hitz egin duzue alderdi hau kudeatzen dabiltzan alderdi politikoekin, aintzat hartuko duten, edo Nafarroako gobernuak proposatuko duen testuan ere jasoko diren neurriak, horri buruzko elkarrizketarik badago? Bueno, bai gobernuan, bai gobernuari, bai parlamentuari txostena eman genionean, harrera positiboa ez, izan zuen txosten honek, eta gero izan genuen baita parlamentuan alderdi politiko guztiekin, parlamentuan dauden alderdiekin, despopulazioen inguruko txosten hau aurkezteko aukera izan genuen, eta esan beharra dago, bai gobernua, bai parlamentuak, eta bai alderdi guztiek, harrera ona ez, izan zutela dokumentu honengan, eta gu eskatu geniena guztia izan zen, kontuan hartzea dokumentu hau,
bai urrengo legean eta bai aurrera ateratzen diren araudi lege guztietan. Galdera handia da, akaso Coca-Colaren errezeta bezalakoa, baina zakit despopulazioa eteteko errezetarik bada edo lanketa hauen ostean atera duzu ezaki faktorenen bat ezinbestean bai ala bai aplikatu behar dena eta horrek eragina daukana? Azken zinean, despopulazioaren arazoa ez dago bakarrik Nafarroan, despopulazioaren arazoa bai estatu mailan eta bai Europa mailan dagoen arazo bat da, eta hori arazo hau larritu da, azken 25-30 urteetan hartutako erabakiengatik, ez? Eta hori lege batekin, galdera bada lege batekin arazo hau konpondu bada, uste dut ez? Baina bai egia dela, legea beharrezkoa dela, eta gero baita lehen esan duan bezala, ez? Bai lege honetan eta baita parlamentuan ateratzen diren beste lege guztietan bustut jarri behar ditugula landa eremuko betan eta aurrekoak eta horrekin agian epe ertain eta epe luzera begira bai konpondu daitezkela landa eremuan eta despopulazioa arriskoan eta despopulazioa pairatzen duten zonaldeen arazoak. Horre despopulazioarekin ere guztiz lotua dagoen elementua bada ere etxe bizitza bera eta hor okerrez banago proposatu zen horre garai bateko etxe handi horiek banatzea bizitza ezberdinetan, baina honezakit honek akaso eragin dezake horre funtsa lan presandiek hauekiko interesa izatea eta gero burbularen bat edo sortzen bueltan? Bueno, argi dago baita etxe bizitzaren arazoa landa eremuan eta landa eremuan ez dauden herrietan arazoa dela, ez? Nafarroa osoan, argi dugu bai gizartea eta bai lurralde kohesorako etxe bizitza arazo potoloa dela, ez? Eta horregatik baita aurten federazioaren hori planean, etxe bizitza arlo garrantzitsutzat hartu dugu, ez? Horretarako badakigu federazioak ez dituela ez dituela proposamen ejecutiboak egiten, baina bai uste dugu lagundu aldugula hori nolabait gure apurra jarri dezakegula etxebizitzaren arazo komplikatu hau baita konpontzen laguntzeko horren baitan argi dugu etxebizitza hutsen arazoa oso larria dela, baita despopulazioa pairatzen duten zonaldetan eta horretarago ordenantza eredu batez egin nahi dugu 2026 urtean modelo bezala izan dezaten bai herri txikiak, bai herri handiak behintzat arazo honi gure adea ez jartzeko. Eta ordenantza horrek zer jasoko du? Bueno, bada etxe bizitza hutsak zergapetzeko ordenantza eredu bate azken urteetan Nafar gobernuak arau aldaketa asko onartu ditu, ez? Parlamentuan onartu dira eta horietako bazen etxe bizitza hutsak etxe bizitza hutsei zergak jarri al diegula udaletan eta hori bai da, azkenean federazioak egin nahi duena da ordenantza modelo bat eta toki entitate guztietara pasa hori aplikatzeko. Hor, beste egoera bat ere izaten da, egoera kaskarrean dauden etxeak, baserriak, edota mendietako bordak ere hauek ez dutela bizigarritasun zedularik izaten. Bada, esparru honetako kezkarik edo neurririk ere? Bai, 74 neurri horietan agertzen dira baita, hori ez, azkenean etxe bizitza zarrak dira, ezin dira rehabilitatu eta azkenean baita hor proposatzen dira neurri batzuk etxe bizitza horiek birgaitzeko ez eta azkenean jendeak han bizi ahal izateko. Hor, beste elementua bada ere Nafarroan eta Estatu Espainiarrean etxe bizitza legearen bueltan, tentsio eremuak ezartzeko aukera badela. Ezakit, agian lotura handirik ez du, despopulazio egoeran dauden herriekin, baina ezakit, tentsio eremuak ere ezakit bertan aplikatu alko litzateken neurriak, alokairurako egokitzapenak ere sentitzen dute herri txikiak behar hori badutela?
Bai, azkenean, Nafarroan 21 herri handienetan, tentsio ere hau, ja, ipina, baina federazioaren ustetan, Nafarroa osoan jarri beharko litzateke azkenean arazoa, lehen esan dugun bezala, Nafarroa osoan dagoelako. Eta baitare, beste aipagai bat zuen lanketaren bueltan, Elizako immatrikulazioak ere aipatu dituzue, txosten bat egintzen okerrez banago, nola joan da lanketago? Bueno, azkenean, ondare publikoa eta herrikoa defendatzea da, baita, toki entitaten eskumen bat, eta pasen urtean egin zena izan zen, Nafargo gobernuarekin hitzarmen bat sinatu, hain zuzen ere, Elizak immatrikulatu zituen herri ondasun horiek ikertzeko, ez? Horren gaur-gaurkoz, 152 toki erakunde egin dute bat hitzarmenarekin, eta pasaren urtean, hau da, 2025ean, 26etan, amaitu zen ikerketa hori. Orain, badagu, Nafarro gobernuarekin berriz, hitzarmen hori berritu behar dugu, eta ideia da, ikerketa horiekin jarraitzea. Ikerketa horien ostean, zenbat eraikin edo ondasun identifikatu dira publiko izan daitezkenak? Bueno, 26 toki erakunde horietatik, okerrez banago, 9 esparru identifikatu dira, ez hori, arlo juridikoan jarraitu aldena, ez hori, publikoak edo komunalak jarraitzeko, eta horren baitan, orain toki entitatei da okio, lan hori jarraitzea Nafarro gobernuarekin izketan gaude, nola egin aldiogun aurre honi, eta azkenean izango da, toki entitate horien, toki entitate horiek nahi badute aurrera jarraitu, federazioaren laguntza baita izango dute, aurrengo pausoetan. Eta neurri hauek, identifikazio hauek sortu edo eragin dute talkarik Eliza Katolikoarekin, komunitate religiosoekin edo bestelako alderdi politiko batzuekin? Bueno, federazioari ez dio, federazioarekin ez da harremanetan jarri ez Eliza Katolikoak, ez inguruko elkarterik, eta, entzun dela ez, ikerketa lan hauek, sortu dutela, edo piztu dutela ez, Eliza Katolikoaren inguruan, nolabait, zerbait egin behar dutela, eta hori, gu azkenan argi dugu hau egin beharreko lan bat zela, 2025ean lehenengo harriak jarri direla, eta 2026an eta hurrengo urteetan honetan baita jarraitu behar dugula. Izango gara, Nafarroako Udal eta Kontzejoen Federaziotik datozen neurri eta ekimenekin, Xabier Alkoaz, Tafallako alkate, eskerrik asko gurean izateatik goiz honetan. Eskerrik asko zuei.